Gerria amaitu zanien, junzan, Baina gerria amaitu orduko zaban okin istripue? Istripu bai, klaro. Baina ja, frentik amaitute duzan, Eta jauen Madrilen barriro. Bai, egin izan honek, gerrak atzi dizten da, ondorizuek, bomba kaskuek, bomban... Horra batzen. Klago, genero batzen, da... Horretan, joan trenak Pinton. Madrilen bai. Madrilen joan trenak. Eta zabaldu zela burua. Eta ospitalien zuberti eutiban, terribliez, altzau bien soldauen ospitalera. Ze, gure egin ez zan soldaua. Ez zan soldaua, berak esatean. Egon 6 urte, 3 urte marinan, eta 3 urte zerien gerran, eta soldau izin barik etorri zara esatean, beti. Zer orduen, Espainiako marinuek ezeukien banderaik, gaut eukien Kubako gerraren ostien. Eta orduen ezeuen juretan banderaik. Zerkien banderak, marinako soldauek. Eta, bueno, egon zen 3 urte Almirante Cervera gerrako barkuen, Kubara junzan, Machado egiotzi nolako, ez dakit, desfile bat, etxosontzi pilo bat, juen ziren, txuri ametipea. Eta, esate bane zelan barkue baian, barkue pintxau, porture haineo baino lehen hau, eta zelan marino batzu jauzi zila uretara, eta desagertu zila, eta, bueno, horako historiz egon zen. Bai, betiko etorri zen, eta beste batzuei ezabatzien zelan atu zen, eta beste jente pilo bat etorri zen etxerutz. Bueno, es que momentu batean ikusten beste jente eukiela, ez eukiela dedana mantenitzeko, ez da orduen.